osten, berak eman osten udan egiten duzen ikastaroan barri, eta horietan, ikastaro horietan, atentzioa gehitu osten, iratzarregaz elkarlanean egindako ikastaroak, ikusi neuelako militantziari begira formakuntza politikorako aukera paregabe bat zala, eta tresna oso egokia izan zara, gero teoria horiek eta praktika horiek modu teoriko batean landuta benetako militantziara edo oinarrira eramateko. Esperientzia nik uste dut oso positiboa, oso baliagarria, lehen esan bezala, azken baten adinien tartea bai nabaritu dala, baina azken baten modu formalean garatu edo landu dugu zen gai horiek modu edo esparru informalera eramatea be, hori nik uste dut kontraste hori oso positiboa izen dela eta oso eroso egonaz momentu oro, berreztasunek, laguntza egon dalako eta azken baten gaiek izan direlako baditugun zalantza batzuei erantzun bat emotekoak izan dire orduen oso ondo. Bai, guztiz era batez be gazteriari, azken baten lehen esan bezala formakuntzarako aukera oso nadalako eta uste dut gainera beharrezkoa dela.